Eskerrik asko gerturatzeagatik, goizean etorri zareten hori, arratsaldean ere etortzeagatik, eta berritik etorri zareten hori, eskerrik asko gerturatzeagatik arratsalde honetan ere, Nafarroan Euskararen aldeko jarrerak indartzeko aukerak izeneko jardunaldietara, pozten gaitu ikusteak berriro ere areto hau beteta. Jarraian Euskara eta feminismoa, esperientziak eta erronkak izeneko hitzaldia, eskainiko digute, hemen nire ondoan eserita dauden Amaia Zufiak eta Irati Majuelok. Eta aurkeztuko dizkizuet, Amaia Zufia da hemen nire eskerrean dagoena, historian lizentziatua da eta masterra du feminismoan eta genero ikasketan. Azken urteetan Euskal Herriko mugimendu feministaren prozesuetan murgildu da, grebak salda badago jardunaldiak, emakumeen mundu martxa besteak beste, eta Bilgune feministako koordinazio taldeko kide izan da. Irati Majuelo da bere ezkerrean dagoena, itzulpengintza eta interpretazioan graduatua eta masterra du literaturaren teorian egina, gaztetatik herri mugimenduetan eta euskal kulturaren inguruan ibilia, gaur egun Bilgune feministako kide da, bertsolaria eta euskal literaturaren arloko ikerlaria. Bilgune feministak hasieratik egin du feminismoa euskaraz sortzeko hautua, azken urteetan urratsak eman dira bai mugimendu feminista euskalduntzeko, bai eta feminismotik jendartearen euskalduntzea bultzatzeko, eta ponentzia honetan mugimendu feministan izan dituzten esperientziak azalduko dizkigute, egungo erronken inguruan hausnartzeko, Nafarroako egoeran arreta berezia jarrita. Eta honaino nire aurkezpena, zuena daitza. Eskerrik asko, Loizune. Eta, eskerrik asko topaguneari ona gonbidatzeagatik eta perspektiba feminista batetik hitz egiteko aukera emateagatik. Loizunek esan bezala, euskararen eta feminismoaren arteko loturak, zubiak eta esperientziak azaleratuko ditugu gaur, bereziki feminismoaren barruan euskararekin izan dugun esperientzia ikustaraziz, eta horretarako Amaiak ikuspegi orokor bat azalduko du, eta ni gehiago zentratuko naiz Nafarroako kasuan. Bai puntualizatu nahi genuela, guk herri mugimenduetatik hitz egingo dugula, eta perspektiba horretatik lan politiko eta ideologikoa egiten dugula, eta hortik mintzatuko garela, beraz, ez dela izango agian goizean entzun dugun diskurtsoen arikoa edo tono antzekoa. Baina, era berean, esan nahi genuen ez garela mugimendu feminista osoa, naiz eta ongi ezagutzen dugun, eta gure perspektiba propiotik hitz egingo dugula, eta bereziki Bilgunek gai honen inguruan egin dituen irakurketetatik. Bale, ni saiatuko naiz Euskal Herriko mugimendu feministaren zertzela batzuk partekatzen, hasteko mugimendu feministaren ibilbidean euskarak izan duen tokia eta prozesua kokatuko dut. Bigarren atal batean, azken urteetako urratsen inguruan arituko naiz, salda badago Euskal Herriko 5. jardunaldi feministak adibide moduan hartuta, eta bukatzeko, euskara harrera hizkuntza bihurtzeko edo hitzpotoloak dira, baina horretarako pista edo intuizio batzuk. Atzera begiratzen baldin badugu Euskal Herriko genealogia feministan, nabarmenduko genuke zapalkuntza patriarkalei aurre egiteko modu eta erresistentzia praktika asko egon direla, eta horietako bat izan dela kultura eta hizkuntza. Hau da, euskara izan dela emakume askorentzat ere erresistentzia praktika bat, eta azpimarratzea ere emakume askok eta askok euskal kulturaren transmisioan izan duten papera, ez? Saioa Iraolak esaten duen moduan, atzoko komunitate femeninoak egindakoetatik loratu ziren ere atzoko eta gaurko komunitate feministak. Badakigu, uste dut hemen gaudenak, Euskal Herrian 70ko hamarkadetatik aurrera euskeraz jardutea autu politiko bat izan zela, eta talde feministetan ere euskera garai honetan egon zen oso lotuta
euskaltzale feministek egiten zuten ahaleginari, bai. Euskaltzale feministek egiten zuten pedagogia eta hartzen zuten indar eta lanari lotuta egon zen. Eta esatea ere, mugimenduan ez dela gai erresa izan, gai gatazkatsua izan dela, pentsamendua praktika feminista askotan oso erdalduna izan dela ere, beste herri mugimenduetan gertatu den bezala. Eta alere, mugimendu feministan euskera presente egon da. Behar bada beste mugimendu batzuetan, baino gehiago. Zergatik? Bi faktore behintzat. Alde batetik oso mugimendu deszentralizatua izan da. Feminismoa ez da Euskal Herrian bakarrik hiriburuetan egin. Herrietako, auzoetako, sare, txoko askotan egin da, eta horrek ere euskarari eman dio aukera bat. Eta ez delako izan mugimendu isolatu bat, bai, beste mugimendu askorekin elkarlanean egon delako, antimilitaristekin, okupeekin, sexu askapenerako mugimenduekin, baita euskalgintzarekin ere bai. Nabarmenak izan dira euskaltegiko irakasleekin edo euskara elkarteekin egon diren aliantzak. Naiz eta esango nuke ere ez dela askotan erresa izan emakumeontzat edo feministentzat aliantza hauek egitea, euskalgintza ere oso eremu maskulinizatu, matxista, batzutan botere harremanak eta izan delako ere eremu hermetiko batzuetan. Azken bi hamarkadetan, esango nuke lortu dela mugimendu feministan euskararen erabilera ez izatea bakarrik euskaltzale feministen hautuaren araberakoa, baizik eta izatea mugimendu osoaren intentzio bat, bai? Hau da, kolektibizatzea euskararen ardura edo sustapen lan hori. Horretarako, arrazoi asko aipatu daitezke, feminista euskaltzalek egin zuten eta egiten duten lan hori, euskarazko komunikabideen sorrera, kazetari euskaldun eta feministek egindako lana, teoria feminista itzultzea eta euskara sortzean eman diren urratsak, eta ezin dut aipatu gabe utzi bilgune feminista sortzea ere izan duen eragina, bai? Bilgune feministan 2002tik feminismoa, praktika feminista euskeraz eta euskaratik sortzeko apustua egin delako, eta baita ere mundu martxan Euskal Herri mailan euskararekiko eta aniztasunaren kudeaketarekiko egin den prozesua. Bale, hau izango litzateke atzerako begirada hola azkar bat. Azken urteetako urratsak. Goizean ere, aipatu da, uste dute Amaia Nausiak aipatu duela, ez? Intersekzionalitateak ematen digun marko bat zapalkuntzen arteko konexioak eta elkarloturak aztertzeko, eta zentzu horretan bai hizkuntza eta bai generoa biak dira nortasuna eraikitzeko tresnak eta beraz jendartean dauden botere harremanak egituratzeko elementuak ere bai, ez? Orduan, feminismoak bere egiten du zapalkuntza guztien aurkako, ez? Borrokak eta markoak zabaltzearen nahi hori, baina, esan beharra dago ere, guretzat askotan zaila izan dela hizkuntzarekin, ez? Trataera hau lortzea edo begirada hori aplikatzea. Askotan hizkuntza gutxien bazterketa ez delako hartzen ere bai patriarkatuaren aurrean edo kapitalismoaren aurrean egin dezakegun erresistentzia praktika moduan, ez? Hau da, guri kostatu zaigu mugimendu feministan ere hau politizatzea eta askotan lenguai hegemonikoetara jotzeko joera egonda. Halere, urrats importanteak eman dira norabide horretan, eta horrekarri nahi nuen 2019an Durangon antolatu genituen jardunaldien adibidea, salda badago Euskal Herriko 5. jardunaldi feministen adibidea. Hor egin genuelako prozesu bat, beti ere amaitu gabea, imperfektua, partziala, baino
Lortu genuen nolabait, euskera kohesiorako hizkuntza moduan hartzea eta gure artekoan aniztasuna hori zaintzeko akordio bat, ez? Eta hor, alde batetik egiten zitzaien frankismoaren garaian, euskararen transmisio eta jorratu zuten emakumei aitortza bat, eta gero gure txostenean, jardunaldi hauetan, hala esaten genuen. Hau da, idatzitako zerbait. Euskal Herriko jardunaldietan euskara jarri nahi dugu erdigunean. Gure erronka zeregin hau zaintza eta empatiatik burutzea da. Euskara harrera hizkuntza bilakatu, gutako bakoitzaren hizkuntza maila delakoa izan da ere, komunitate linguistiko eta kultural honen parte sentitu gaitezen. Elkarra aitortzatik hasiko gara, agobiz izateagatik, euskara ikasteagatik, belarri prest izateagatik, jarrera irekia adierazteagatik. Hau da, hain zuzen ere, gure aniztasunak zaintzeko bermerik handiena. Bueno, hau zen nolabait abia puntua, eta akordio hau oso emakume anitzen artean lortu genuen, eta jardunaldi hauetan Euskal Herri osotik, bai iparraldetik, Nafarroatik, eta oso jatorri ezberdinetako 3.000 emakumek parte hartu genuen. Orduan, bueno, izan zen aurrera urrats importante bat guretzat, naiz eta kritikak gero jaso genituen ere bai. Jaso genituen kritikak, Euskara erdigunera ematen ari gineraren, lorpen hori azaldu genuelako, baina egia da gero ponentzia asko, tailer asko gazteleraz izan zirela, eta behar bada ez zutela islatu bertan zeuden euskalistunen kopurua, edo ez zuten guztiz azebete euskalistunen beharra. Orduan, kritikak ulergarriak dira eta ongietorriak, baina bai mai gainean jartzea horrelako mugimendu zabaletan hitz batean horrelako paktu batek eta horrelako prozesu batek izan duen garrantziare bai. Halere, herri mugimenduetan, jendartean eta instituzioetan zer esanik ez baditugu erronka eta etxeko lan pila bat. Azken aldian kezkatzen gaitu euskara anistasunaren aurka edo euskara privilegio bat denaren diskursoa, entzuten ari garelako leku ezberdinetatik, nolabait igual elkar ulertzea oztopatzen duelakoan, edo gaztelera delako, omen delako hizkuntza neutroago bat, eta Nafarroan argia da, behar badau gehiago gerta daiteke Nafarroatik kanpo, Nafarroan argia da euskarak bizi duen bazterketa sistematiko hori, baina egia da ere, oso askotan gertatzen dela, adibidez, errotxapea batean, hezkuntzan, euskal hezkuntza eta gaztelera hezkuntzaren artean zehazten da hor banalerro bat, eta banalerro hori ere klasearen araberako, jatorriaren araberako banalerroa ere bada, eta bizilagunak izan arren edo oso berdinean bizi arren ez gara ezagutzen, eta ez gara elkar ulertzen ez hizkuntzagatik, baizik eta ez garelako ezagutzen, ez? Eta, hori uste dugu arazoa badela, eta ez dela bat ere itxaropentsua, ez, euskararentzat. Hor, mugimendu feministan egin dugun prozesuetatik lortu ditugun ikaspen batzuk, igual zuekin partekatuko genituzke. Hizkuntza eta kultura anistasunaren inguruan jarduten dugunean, mugimendu feministan ohartu gara joan eta etorriko bidea izan behar duela. Hau da, Euskal Herrian bertan eta Nafarroan bertan dauden beste hizkuntza eta kulturekiko begirunea izan behar direla, horietako batzu gainera hizkuntza ez hegemonikoak dituzte, eta aberastasun moduan ulertu behar direla joan etorri hauek. Orduan batetik, euskara zabaltzearekin batera, bestea, ez? Lehen ere aipatu da dikotomia hori guk eta besteak, bestea beste sentitu beharrean komunitate honen parte sentiarazteko gure aurreiritzi eta gure jarrera
klasistak edo arrazistak edo lantzeko apostu kolektibo bat egon beharko litzateke. Eta aldi berean, euskarara oraindik ailegatu ez diren kideak ulertu behar dute eta gu horretan bidelagun izango gara, euskara dela aukeratzen dugun hizkuntza, desio dugun hizkuntza, herri honen historia, ondare eta etorkizunaren parte dela eta gainera mendeetako bazterketa ere bizi duen hizkuntza ere badela, ez? Orduan, empatia horiek lortu behar ditugula. Eta askotan ez dela horren beste nola egin jendea euskarara etortzeko, baizik eta nola sortu empatia harreman horiek eta hortik egingo ditugula bideak. Gero guretzat ere importantea da esatea, guk herri mugimenduetatik egiten dugu jendarte euskaldun, feminista eta beste gauza asko, beste jendarte bat eraikitzeko apostu hori, baina gaude ere ardurak banatzearen alde hau da. Jendarte euskaraz alfabetizatzea ezin da izan herri mugimenduen ardura, askotan herri mugimenduetan gauden elkarteak ez dugulako ez da itzulpen gintzarako baliabiderik ere, ez? Orduan, hor ekarri nahi nuen ere 2019ko greba feministan egiten genuen aldarrikapen bat, bai? Erakunde publikoei euskarazko baliabide publiko eta doakoak exigitzeko gure dosierrean esaten genuen askeoteriko kolonizazio kultural prozesun aurrean euskara erdigunera, euskararen ofizialtasuna eta normalizazioa bilatzen duten politikak bultzatu, doako euskara ikastaroak antolatu, ala bertakoentzat nola jatorri atzerritarreko herritarrontzat. Honek ere bere garrantzia dauka oso talde feminista ezberdinen artean adostu genuen aldarrikapena izan zelako. Orduan, gure esperientziatik, izten joate aldera, alde batetik, ondarte honetan botere harreman eta gatazka asko daude eta hauek identitate oso ezberdinak eta beraz borroka oso ezberdinak sortzen dituztela eta hauek ez jerarkizatzearen aldeko apostua edo jarrera ekarri nahiko genuke. Eta bestetik, gu azken aldian bilgune feministan euskara harrera hizkuntza bihurtzeko prozesu eta erronkan ari gara. Eta horretarako, bi pista partekatiko ditut. Alde batetik, eta goizean ere esan den moduan, euskaldun subjektua termino identitarioaz haratago, termino politikoetan ere ulertzea, eta euskarara iristeko prozesuak berrezaugarritzea, eta hor, guretzat, mugimendu feministan oso jatorri ezberdineko kideekin aritu gara, eta egin ditugun aliantza politiko horiek izan dira ere aliantza afektiboak, eta hori ere ekarri nahi genuen, El Salvadorreko kide baten hitzak, eta berak esaten zuen, tendríamos que en el euskera buscar palabras que signifiquen un euskera que acoge, y las migradas tenemos que hacer otras reflexiones de cómo nos acercamos, cómo nos comprometemos. El hecho de que quizá no lo vamos a aprender no significa que pongamos una barrera en esta historia, en este pueblo que ahora ya es nuestro hogar. Eta gero bestetik, euskara herri honetako periferien hizkuntza izatea, bai, hori guretzat ere erronka bada, ertzetako eta periferietako hizkuntza izatea, horrek eskatzen du hizkuntza politika herritarra eta euskalduntze masibo bat, eta Uxue Alberdiren hitz batzuekin amaituko dut, berak zioen oso garrantzitsua iruditzen zait euskaldun subjektua ahalik eta gehien zabaltzea. Iruditzen zait euskararen etorkizuna ez dela etorriko hainbestetan aipatzen diren arnasguneetatik edo tradiziotik, baizik eta hiriguneetatik, nahasketatik eta identitateen gurutzaketari emango diogun erantzunetatik. Beharrezkoa iruditzen zait fikzioan zein eztabaida publikoan
euskaldun askotarikoak errepresentatzea. ETB batek islatzen duen euskararen irudia oso pobrea da. Edo umea zara, edo pelotazale, trikitizale, kiroltzalea. Bueno, eskerrik asko Amaia. Nik Amaiak aipatu dituen gako orokor hauetatik 4 ideia hartuko ditut eta Nafarroako testu ingurura ekarri nahiko nituzke. Lehendabizikoa da ez, Amaiak esan duela mugimendu feministaren praktika euskalduntzen joan dela azkenengo hamarkadetan eta bereziki janik ez dela feminista euskaldunen ardura soilik, baizik eta lortzen ari dela mugimendu osoaren intentzio edo ardura konpartitu bat izatea. Zentzu honetan, Nafarroara etorrita, esango nuke ez gaudela guztiz egoera horretan, bidean bai, lanean bai, baina ez gaela horrera iritsi eta oraindik ere euskerak militante euskaldunen ardura izaten jarraitzen duela, herri mugimenduko beste sektore batzuetan bezala. Izan ere, zaila da euskera borroka esparru gisa identifikatzea feminismo osoarentzat. Amaiak esan duen bezala ez, hasteko eta behin diglosia oso handi bat bizi duen herrialde batean bizi garelako, EAen eta iparraldean ere badena, baina orain Nafarroan zentratuta ez, are agerikoagoa dena zonifikazioaren ondorioz adibidez. Eta horrekin lotuta Nafarroa oso lurralde zabala da eta oso anitza, eta Nafarroa osoan zehar talde feminista ugari daude eta bakoitzak errealitate oso desberdin batetik bizi du bere borroka feminista. Izan egon daitezke euskeraz soilik funtzionatzen duten taldeak, bilgune bezala, modu misto batean funtzionatzen dutenak, edo bakarri gazteleraz funtzionatzen dutenak. Zentzu horretan, historikoki mugimendu feminista gazteleraz funtzionatu baldin badu ere, bereziki hiriburuetan, egia da saiatzen ari garela hori aldatzen eta hori bestera batean egiten. Baina ez da erreza, izan ere Nafarroako mugimendu feminista ez dago koordinatua bere hortan, ez badira oso une klabeak ez, izan daitekena martxoaren 8, azararen 25, edo bestelako kanpaina edo prozesu jakinak. Horrek egiten duena da, talde bakoitzak azken finean bere ohitura, bere egiteko modu eta bere militatzeko moduak izatea, errealitate lokal eta deszentralizatu bati oso lotuak. Era berean, mugimendu feminista oso anitza da, eta Amaiak aipatu duen bezala, eta jatorri oso desberdinetako jendea biltzen du, zapalkuntza oso desberdinak dituena, eta ondorioz, agian batzuentzat euskera lehentasun bat izan daitekena haien bizitzan, baina beste askorentzat ez. Eta zentzu horretan ere, mugimendu feministak berak, fronte asko ditu irekita, eta batzutan zaila egiten da euskera zeharlerro modura planteatzea borroka guzti horietan, naiz eta horrela beharko luken. Testu inguru orokor hortatik abiatuta, badaude une jakin batzuk, non euskera bai jarri den erdigunean eta Amaiaren gaina, eta horietako bat aipatu nahiko nuke. Amaiak salda badago topaketak aipatu dituen moduan, esango nuke Nafarroan oso garrantzitsuak izan direla azken urteetako greba feministak. Eta, horren testu inguruan, uste dut, lehendabiziko greba feminista oso gakoa izan zela euskeraren trataeraren arloan, eta horrek markatu duela hurrengo urteetako jarduna. Lehendabiziko greba 2018an eztabaida egon zen, izan ere greba etzen bakarrik Euskal Herrian planteatzen, baita Espainiar estatuan ere, eta Nafarroan eztabaida izan genuen lehenengo bileran, ea Espainiako markoan sartu edota Euskal Herrikoan.
Jende oso desberdina gaundenan, jatorri oso desberdinetatik eta tradizio politiko oso desberdinetatik gentozenak, eta beraz oso garrantzitsua izan zen hasieratik desadostasun horiek mahaigaineratzea, batetik borroka bat elkarrekin egitera gindoa zelako eta bestela etengabeko liskarrean egon marginelako, eta bestetik, nietzat klabea izan zen euskerak gure ekintza orotan presentzia izateko. Euskal Herriko markoan sartzea adostu zen, eta ez lirateke lortuko euskerak komunikazio mailan eta lurralde osoa hartzeari dagokionez lortu ziren erronkak ez balitz adostu Euskal Herriko markoan sartzea. Barne antolaketari dagokionez, naiz eta ez zuen gero hainbesterako pisua izan, hau da, ez genuen xuxurlarik izan, itzulpenik, ez genuen olako baliabiderik izan, baina bai, kanpora ateratzen zen diskurtso, ekintza, komunikazio oro euskeraz egiten zen, eta gero behar baldin bazen gaztelerara pasatzen zen. Nik uste horrek, baina erakutsi zuela euskera zehar lerro bat izan behar zela, erdigunean jarri beharreko borroka bat zela, eta, naiz eta horrek gero sortu zuen militante euskaldunengan zama bikoitz bat, izan ere, diskurtsoa sortu behar genuen, diskurtsoa itzuli behar genuen, komunikabide gehiagotara joan behar ginen, koordinazio bilera nazionaletara gu joan behar ginen, baina era berean bai lortu zela euskaldunak ez ziren feministentzat ere zerbait importantea zela jakinaraztea eta hori gutxienez ulertzea, Eta horren ondorio dira, hilabete intentxo hoien ostean euskara ikasten hasi ziren kideak edo euskarara nolabait hurbildu zirenak. Bestalde ustut ere lortu zuela oso borroka deszentralizatua izan zenez, Euskal Herriko markoak ahalbidetu zuela, alde batetik, herri eta auzo bakoitzak bere errealitatearen arabera ekiteko aukera zabaltzea, baina beti ere euskaraz jarduteko baliabideak eskainiz. Hau da, kartel guztiak, irakurketa ereduak, koordinazioa euskaraz izanik, zilegitasun marko bat zabaltzen zen euskerak hainbeste presentzia ez duen eremuetan ere euskera presente egoteko eta hango militante euskaldunek ere horrela bizi izan zuten. Etzen erreza izan, ez dut uste ere ezer konpondu genuenik ez, baina nik behintzat bai bizi izan noela hau posible da baten gisa ez. Borroka feminista euskeraz egitea posible da, Iruñaren erdigunetik egitea posible da, eta Nafarroaren luze zabalean euskeraz egitea posible da, Gure erara, gure errealitateari atxikita, baina posible da. Ezen erreza izan, eta oraindik ere feminismo barruan uste dut badaudela talde asko erresistentzia handiak dituztenak euskerarekiko, baina honek erakusten du edo esan beharko genuke ere Amaiak esan duen bezala jazarpenak gurutzatu egiten direla. Eta ezin dugula erabaki euskera afera politikoa den edo ez den, osea, bada. Eta hola izango da guk nahita ez izan da ere. Izan ere, feminismotik etorrita, ikusi dugu nola eraso matxistak, euskarafoboak edo arrazistak gurutzatu egiten diren. Ofentsiba politiko gogorrak jasan izan ditugu Nafarroan eta ezin dugu ahaztu euskera maite ez dutenek ez dituztela ere feminista antolatuak maite. Hau da, parlamentuaren aurrean feministak atxilotzen dituzten pertsona berberek aitortzen dutela harrotasunez, ez dutela euskararik onartuko zonalde mistoko lanpostu publikoetan adibidez. Hau da, feminismoa nahi dute bai, baina bezatua, euskara nahi dute bai, baina bazterrean, Eta, ustut, hortik abiatzen garela eta bi adibide ekartzen dituen, bata da
Amaiak aipatu duen eskolaren segregazioaren arira, ez, nola erabili den euskera suzko arma baten modura gure arteko komunitateak zatitzeko, ez, gu haiek binomio hori indartzeko eta ez erabiltzeko pixka bat berdintasunaren alde edo arrazekariarekin amaitzeko euskera erruduna da eta gehiago baztertu behar dugu, ez? Eta bestetik, bueno, azkenean hori esaten duen klase politiko jakin bat dagoela, eta klase politiko horrek ez duela deus ere jakin nahi ez euskerarekin, ez jende migratuarekin, ez feminismoarekin finean. Izan ere beste adibideat ekartzen nuen, eta da 2018ko azaroaren 25ean Tuteran pasatzen gertaera bat, non Tuterako talde feministak zeinak euskera presente egoteko lan handia egin duen, azaroan 25eko kontzentran hitzartzea egiten ari zela, justu euskerazko hitzartzea egin bar zuenean argia moztu zieten nork eta berdintasun zinegotziak. Bueno, ustut oso esanguratsua dela. Nola saiatzen diren gure borrokak mailakatzen eta erabaki behar izaten ez, ea antiarrazista izan nahi dudan edo euskalduna izan nahi dudan kontrakoa izan beharko lukenean. Biek elkartuta edo status quo horren borrokan ari garenok elkarrekin abiatu beharko genukenean. Jarraituko dut. Ez, pixka bat, ari horri tiraka eta Amaiak ere esan duen moduan ez, joan etorriko zerbait izan behar duela honek ez, eta guk gure ohiturak, gure hurbiltzeko moduak, gure harremanak eraikitzeko moduak errebisatu behar ditugun moduan, batzutan ere jakin behar dugula esaten euskera zer den guretzat, euskera zergatik den borroka eremu bat, eta hori ere egon behar dela mahai gainean, ez? Eta Amaiak esaten zuen ere oso garrantzitsua dela, edo guk perspektiba honetan lan egiten dugula, eta dela euskera herri honetako periferien hizkuntza izatea. Hori esaten dugu noski, eta jarraituko dugu esaten lan egiten dugulako alfabetizazio doako baten aldea, hori exigitzen, ofizialtasuna exigitzen eta alfabetizazio doakoa exigitzen, baina ez soilik horrela Euskaldunon komunitatea anitzagoa, justuagoa eta errealagoa izango delako. Baizik eta gu geu ere periferia horretan kokatzen garelako Nafarroan, eta gure oinarrizko eskubidea izan beharko lukelako gure lurraldeko hizkuntza ikasteko ordaindu behar ez izatea. Honekin jarraituta edo hildo honetan, feminismoaren eta euskalgintzaren arteko zubiak eraikitzerakoan uste dut autu politikoak indar handiagoa hartu beharko lukela. Hau da, lehen Pilar Kaltzadak aipatzen zuen guztiaren atzean bisioa dagoela, ez? Eta hausnartzen egon naiz ez, nola guk aldarrikatzen dugun feminismoa deserosoa den, eta nola gustatuko litzaidaken nik aldarrikatzen dudan euskera ere deserosoa izatea. Hau da, denok ez gara euskarara autu politikoengatik hurbilduko, baina bai bien arteko elkarlanak indargune politiko handi bat erakusten duela. Eta era berean klase borrokarekin eta antiarrazismoarekin uztartu beharko litzateken elkargune bat dela. Hori uste dut badela zerbait herri mugimenduetatik sustatu behar duguna. Hau da, ez dut uste euskararen alfabetizazioa herri mugimenduen ardura denik, baina bai euskararen politizazioa. Hau da, euskara instituzioen esku uzten dugun enean politizazio maila bat ere galtzen du eta uste dut deserosotasun horri tira egin beharko geniokela oraindik eta politizazio hori indartu. Izan ere, euskara ez da,
igual ez da oso iritzi zabaldua, baina bueno, iruditzen zait instituzioek euskera atsegin eta salgarri bat sustatzen dutela, baina euskera ez da atsegina. Euskaldun izatea ez da atsegina Nafarroan, ez? Eta uste dut deserosortasun hortatik abiatu beharko ginatekela. Osea, atsegingarritasunaren mesedetasunean politikotasuna galdu dugu, eta nahi ala ez, Nafarroan eta Euskal Herrian euskera auzi politiko bat da, gure identitatea zeharkatzen duen heinean. Ondorioz, eta nire iritziz, lotzen baldin badugu euskera erosotasunarekin, status quo batekin, emandakoa zalantzan jartzearekin, cool izatearekin, normaltasun normatibo batekin, ez goaz inora. Hau da, hitz egiten dugunean, euskararekiko jarrerak aldatu nahi ditugula, pentsatu beharko genuke noren jarrera nahi dugun aldatu. Aldatu nahi dugun UPN-eko seme baten jarrera, edo aldatu nahi dugun gure Errotxapeako auzokidearen jarrera. Eta ni bigarrenean kokatzen naiz, hor ikusten dudalako benetan euskerak egin dezaken bidea. Esan nahi dute, euskara ez du TikTokek salbatuko, ez du Banko Santanderreko iragarki horrek salbatuko, ez du Korte Ingleseko kanpaina batek salbatuko. Euskarak bere burua salbatuko du, salbatu behar baldin badu, borroka herrikoien muinean baldin badago, kalean baldin badago. Ondorioz, nik uste dut aldundu behar dugula, eta arazorik ez izan euskera subertsibo bat sortzeko, euskera antikapitalista bat sortzeko, euskara queer bat sortzeko. Osa, nik ez dut nahi, euskara abesti mainstream bat izan dadin, mainstream horrek patriarkala eta arrazista esan nahi badu. Nietzat euskara izango da borroka kolektiboen parte, auzo borroken, borroka feministaren, borroka antiarrazistaren parte, edo bestela galduko da. Euskarak behar du borroka hizkuntza izan, bizitza hizkuntza izan dadin. Eta, bueno, uste dut, zentzu horretan Nafarroan asko dugula esateko, herrialde horren polarizatu bat izan da oso anitza delako era berean, eta nahasketa horretarako joera badaukagulako, eta, bueno, amaituko nuke esaten pixka batez, askotan hitz egiten dugula normalizazioaz, baina igual, pentsatu beharko genukela ere, anormalizazioaren hegemonia bat, eta ez, pixka bat feminismoan esaten duguna, ertzetik erdigunea hartzea. Eta hori xa, elkarpena. Eskerrik asko, Amaia eta Irati, eta orain galderentzako tartea zabalduko dugu, aurrekoetan egin dugun bezala, gogoan izan hizlariei zuzendutako galderak eskatzen ari garela une honetan, beraz zerbait galdetu nahi badiezue, altxatu eskua eta mikrofonoarekin gerturatuko dira zuengana, eta bestela iruzkinen bat edo gogoetaren bat partekatu nahi baduzue, webgunean badugu formulario bat, beraz hortxe ere izanen duzue horretarako aukera. Beraz, ez dakit galderarik ote dagoen. Bai, hortxe badago bat. Txaldeon, ez galderarik ez badago, nik galderarik ez. Baina esan, zorionak eman, eni sindikaldintzatik nator, eta feminismotik berriro ere beste lezio bat eman diguzuela. Zorionak. Hemen aurrean bazen beste galdera bat, eskerrik asko, ekarpenagatik. Oso interesgarria eta gauza batzuk apuntatu ditugu hemendik. Baina esaten zenuten, intersekzionalitatearen ikuspegitik ez, garrantzitsua dela zapalkuntzak ez jerarkizatzea, baina
ni oso ados nago hori empatiak bilatu behar direla, ez, herri mugimenduetatik eta borroka esparruetatik. Uste duzute estrategiaren ikuspegitik eraginkorra dela batzuetan euskal hiztunen eskubideen zapalkuntza alderatzen denean, arrazakeriarekin, matxismoarekin horrelako joera batzutan ikusten ditugu, eta nik galdetzen dio nire buruari horrek mesede egiten dion estrategiari edo guztiz kontrakoa empatiarik ez duelako lortzen, ez? Nolabait, noski hori, zapalkuntzak ez direla jerarkizatu behar, baina, bueno, hori alderatzea, adibidez emakume arrazializatu batekin, paperik ez duen batekin horrelako diskurtsoak erabiltzea, nire galdera hori horrek empatia lortzen du edo guztiz kontrakoa, zuen ikuspegitik. A ber, bueno, ni hasiko naiz eta gero nagozu segi. Nire ustez bilatu behar duguna da, eta hori Pastora Filigranak oso ongi azaltzen zuen, parez pare daukaguna, da horrean daukaguna, da buru anitzeko dominazio sistema bat, eta hori hala da. Gaude jendarte batean, matxista dena, arrazista dena, euskarafoboa dena, eta bizen asko dituena. Orduan, violentzia hoie guztiak edo zapalkuntza hoie guztiak, bazterketa egoera hoie guztiak, badaukate enbor komun bat. Bai, zuaitz bat izango balitzu bezala, enbor komuna dauka, baina gero adar bakoitzak oso modu ezberdinan kolpatzen du, eta ez nau berdin ni kolpatzen edo paperi gabeko ume bati edo... Orduan, nire ustez ez dira parekatu behar egoerak, eta zuaitzaren kolpe hoietatik bakoitzak daukan mina edo bazterketa egoera, baina bai enborra, bai lortu behar dugu identifikatzea askotan bizi ditugun bere izkeri egoerak badaukatela aman komuneko enbor bat, bai? Eta, niri ere ez naiz oso zalea sistemari 11.000 bizen jartzen, kapitalismo, patriarkal, heteropatriarkal, kolonial, eta... Baina azkenean dominazio sistemak baditu bere loturak, eta importantea da, horren aurrean alternatibak sortzen ari garen elkarteak, subjektuak, pertsonak, gure artean aizpa sentitzea eta ez etxai, ez? Baina ez, euskaldunak ez, artikuloa zegoen eta pixkat politikamente korrekta, baina euskaldunak ez gara beltzak. Eta ezberdina da. Guk pairatzen dugun egoera eta arrazismoa bere azalean, arrazismoaren zeran lehen lerroan dagoen pertsona bat, ez dakit. Badago beste galdera bat hor atzean, eta azkena izanen da, ez dugulako denbora gehiagorik, sentitzen dugu. Nahi baduzue zerbait partekatu, berriro errepikatuko dut, formulario bat dugu, eta gero horri idazten duzuena, helaraziko zaie, beraz, hortxere aukera izanen duzuen, hola baitzuen iritzia emateko. Nahi duzunean. Irati, guztua hondiz entzun dizut, feminismo deserosoa dela. Feminismo subversiboa dela. Eta euskera deserosoa dela. Eta euskera subversiboa dela. Baina suposatzen dut, feminismo deseroso eta subversibo horretan kriston alaitasuna bizi duzutela. Beizat martxoan 8 hori ikusten dut. Orduan, deserosoa patriarkadoaren kontra. Subversiboa patriarkadoaren kontra. Baina kriston postasuna, alegria, komunikatzen da, durei gabe mundu guztiari, hori biziko duzutela, ez deserosotasuna, baizik eta kriston alegria, ez? Bai, ez dira kontrajarriak, ez? Nik uste subertitzeak eta ez mugak, hausteak eta deserosotasun hortan egoteak ere ematen digula, ez? Bizipoz bat eta, ez dakit.
esaten nuen ere zentzu batean, niretzat ere euskera desorosoa da, duela hamarkada batzuk desorosoa izan ez balitz, ziur aski ez gineakelako hemen egongo ez. Eta, uste dut, agian azkenengo urtetan pixka bat lasaitu garela edo jo dugula gehiago ez, atsegingarritasun horren bila, eta, nire iritzitik ongi legokela berriz jotzea gehiago deserosotasun hortara eta deserosotasun hori ere pozez bizitzera, noski. Ahi ez, goizean esaten zuten, zakin nork esan duen, aipatu da baino gehiagotan, euskera zerbait negatiboa bezala bizitzen dela, euskera konfliktiboa, arazotxoa, niretzat pozoa da. Gero gizartean konfliktiboa zait euskeraz bizitzea, baina niretzat ez da zerbait negatiboa, ez? Eta uste dut hortik abiatu beharko ginakela euskaldunok, euskaltzaleok, hortik ahaldundu beharko ginetekela. Bada, hementxe utziko dugu, eskerrik asko, bioi. Zei. Bai, entzuten da? Bai, ederki prestaudea, aurrera jarraituko dugu. Hau izanen da jardunaldietako azken saioa, eta orain bizi izan dugun hitzaldiaren bidetik jarraituko dugu, esperientziak partekatzen saiatuko gara gazte mugimenduetatik kasu honetan, eta horretarako 3 gazte gonbidatu ditugu holtza gainera. Gaur lankideren batek eta esaten zian baino, zu gazten mailan eta bai, gonbidatu naute, tira, baten batek ere hori bera errepikatzen zuen. Aurkeztuko dizkizuet. Kristina Osez dago hemen nire eskuinean, soziologia aplikatua ikasi du Nafarroako Unibertsitate Publikoan, herritarren partaidetzan eta garapen komunitarioan masterra du Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gaur egun bekaduna da Nafarroako Gobernuko Gizarte Eskubideen Departamentuari atxikitako gizarte errealitatearen behatokian. Herriberako gazten mugimenduarekin lotura estua du, halaber ibilbide luzea egin du ikasleen aktivismoan, Estudiantes en Movimiento eta Iruñeko mugimendu feministaren bidez. Bere eskuinean Lur Albizu dugu, Euskal ikasketak eta irakaskuntza masterra ikasia da, azken urteetan bereziki gazte mugimenduan eta mugimendu feministan ibilia, euskara teknikari gisa lanean ibili zen eta oro har eraldaketa prozesuetan eta bereziki Nafarroan euskarak jokatzen duen paperean sinesten du, aipatu digunez. Eta bere eskuinean, amaitzeko, Juan Gutierrez dugu, arratsaldeon zuri ere bai, zuzenbidean graduatua Nafarroako Unibertsitate Publikoan eta une honetan Nafarroako Gazteriaren Kontseiluko lehendakaria da. Bere bizitzan zehar hainbat elkarteetan parte hartu du eta Gazteriaren Kontseiluan parte hartzeko alorraren arduraduna izan da, gazteentzat bereziki garrantzitsuak diren gaietan lan egin du, hala nola enplegua, etxebizitza, hezkuntza eta ingurumena landu ditu. Beraz, ongi etorri guztiei. Eskerrik asko hemen izateagatik. Eta esan bezala, esperientziak dira orain zuekin partekatu nahi ditugunak, eta horretarako gure bizitzetako kronologia bat edo egiten saiatuko gara iraganetik hasita, ez? Nola bizi izan dugun bai noski gazte mugimenduetan, baina baita gure ikasle garaietan ere, ez? Euskararekiko jarrera horiek. Azteko eta behin, itxusia da horrela egitea, baina nire esperientzia batetik bota nahi dizuet galdera, beraz niri buruz hitz egiten abiatuko naiz. Ni Mendillorrikoa naiz eta gaur entzun ditugu, ez, hainbat kontu eta gogora etorri zait gure eskola garaian bizi izan genuen egoera bat. Ni D ereduko 3. belaunaldikoa naiz Mendillorrin, eta etxaitasun erabatekoa zegoen gaztelaniaz ikasi eta euskaraz ikasten genuenen artean. Nik oso bizi gogoratzen ditut une horiek, eta ez dakit horrela gertatu zen, baina nik behintzat horrela dut gogoan, banandu zizkiguten atsedenaldiak, gu ordu erdi lehenago ateratzen ginen jolastokira,
Eta nire oroitzapena da, hain zuzen ere, etsaitasun horregatik egin zutela hori. Gaur galdetu dut, nire ingurukoei galdetu diet, eta esan dute, guk euskara gehiago erabiltzeko egin zutela hori edo hori da bintzat gurasoek eta gogoan dutena. Tira, gauza bat edo beste izan, hor bazen zerbait, ez, gertatzen ari zena. Orduan galdetu nahi dizuet, zuen ikasle garaietan, halakorik gertatu ote zen, nola bizi zenuten euskararekiko jarrera. Kristina, zure kasuan, zu A eredukoa zara? Perdón, la traducción simultánea. Muchísimas gracias de todas maneras. Bueno, pues yo tengo varias vivencias con el euskera. Como decían, yo fui escolarizada en modelo A en aquel entonces, pero en Peralta, en la Ribera, y yo lo recuerdo como algo chulísimo. Me refiero, éramos 60 alumnos en total en ese curso escolar. Además, yo creo que fui de las primeras por edad que me tocó, que pude acceder, ¿no? Y que los padres pidieron una asignatura, que era lo único que se permitía en ese momento. Y yo lo vivía pues como si fuese la persona más guay del mundo, porque aquellos que íbamos a Euskera en la Ribera éramos personas pues que éramos muy, muy guays. Yo creo que en ese entonces es porque la calidad educativa que se estaba dando el euskera, el nivel de euskera que se estaba dando en la Ribera era el pinta y colorea. Nosotros íbamos a jugar y mis compañeros de clase que no iban a euskera, que daban refuerzo de matemáticas y de lenguaje, estaban en refuerzo de matemáticas. Entonces nosotros estábamos en euskera y eso era muy guay. Luego nos metieron muchísimo miedo a la hora de elegir el euskera en la ESO y la mayoría nos borramos, porque ya el euskera era difícil, ya había que estudiar, ¿no? Entonces todos o casi todos nos salimos en el bachillerato y en la ESO. Yo viví el euskera sí en mi etapa de escolarización. Luego cuando llegué a Pamplona, yo tenía un grado de tolerancia con el euskera me consideraba una persona muy tolerante con el euskera, me gustaba el euskera, me gustaba la cultura que rodeaba el euskera, y de repente entro a los movimientos juveniles, estudiantiles, y veo que yo casi no puedo acceder porque no soy euskaldun, y eso fue una realidad que yo viví con muchísima animadversión, ¿no? No me fui de los movimientos juveniles, seguí ahí, y hubo conflicto. Yo creo que el primer conflicto que viví yo no lo viví con la gente que no toleraba el euskera con discursos totalmente euskarófobos, sino con gente que era euskaldun y que no entendía, desde la empatía que se necesita entender una ley de zonificación lingüística como la que ha vivido la Ribera durante tantos años, que yo no había tenido la oportunidad y que culturalmente eso no se había transmitido como una riqueza ni algo importante, ¿no? Afortunadamente esto cambia porque el movimiento feminista, y a raíz también de la ponencia que han hecho las compañeras antes, esto cambia porque el movimiento feminista, además de poner el euskera en el centro, nos hace ver la importancia cultural que tiene el euskera y esa animadversión se va borrando poco a poco, no toda, porque sigue existiendo. Yo creo que las compañeras lo han explicado y lo han expresado muy bien. Sigue habiendo en los movimientos sociales. Recogían que el euskera era como un monopolio de los movimientos sociales militantes, y eso yo creo que es una realidad. La gente que no es euskaldun, lo ha vivido así. Entonces, gracias al movimiento feminista se va esa animadversión, pero sobre todo porque comenzamos a militar en espacios que ya no están tan masculinizados, que ya no tienen esas formas tan duras, tan recias. Eso lo consiguen las mujeres del movimiento feminista, sin duda. Ahora, que eso se haya trasladado a los movimientos sociales, no lo sé, ya lo veremos. Esa es mi experiencia con el euskera, ¿no? Una montaña rusa, para que nos vamos a engañar, ¿no? No sé si actualmente no he vuelto a retomar el euskera, me he acercado mucho gracias al movimiento feminista. No sé si algún día me volveré a acercar. Me volveré a acercar en el sentido de estudiarlo otra vez, porque tengo muchas cosas que hacer. Es decir, la juventud tiene muchos problemas, además del euskera o de la política lingüística, ¿no? Tenemos paro, tenemos precariedad, tenemos machismo, tenemos inestabilidad laboral, y eso sigue ahí. Y las mujeres tenemos síndrome del impostor, como hablábamos antes, entonces estamos continuamente haciendo másters y cosas que nos suele pasar, ¿no? Entonces no sé si me volveré a acercar, pero bueno, esa más o menos es mi experiencia con el euskera.
Lur, honek aukera emango digu ere bai, zonifikazioak eskaintzen digun edo inposatu digun, ez? Bueno, abaniko hori ikusteko, izan ere, bueno, Azkoienen izan gara, Artazun, nola izan zen, zure esperientzia? Orain ez dakit nola hasi, ze Kristinak esan ditu gauza pila bat, ez dakit erantzun nahi diodan, ez? Bueno, igual pixka da aurre dago. Bai, ni, bueno, oso txikitan lehenengo urteak hemen egin dituen Aldezarrean, San Francisco eskolako bigarren, hirugarren urtekoa naiz, ez? San Francisco eskola izan zen de ereduari esker, ez dakit, aurrera jarraitu duen eskola publiko bat, baina, bueno, betidanik Artazun bizi izan naiz, geroztik, eskola publiko batean ez izan naiz, igual zuk zen dionaren bidetik oso antzeko ere, ez? Gaztelania eta euskara eta lerroak eta, bueno, horko, ez dakit, nahasketa horretan guztian eta eremu ez euskaldunean, ez? Hor marra 4 kilometrora genuen eta horri esker eskola publikoan eta 4 kilometrora eta kasi normal, esango dut, ezin naiz behintzat etapa horretan, ez? Bai izan dudala eta salbuespen bezala kasi nire inguruan euskaldun berrien seme-alaba naizelako eta uste dute belaunaldi horiei guztiei esker, gure aurrekoi esker guk beste zerbait jaso dugula, etxean euskara jaso ahal izan dugulako eta horre ere genealogia bat dagoelako, ez? Eta uste dut horre ere askotan hitz egiten da, eta gaur ere hitz egin da, orain asko hitz egin dute Amaia eta Iratik ere bai, pixka bat genealogiez, bizikidetzaz, gatazkaz, eta bai zegoela, ez? Eskolan ere desberdintze hori, eta nik uste gatazka batetik ere egin garela euskaldun, ez? Eta gatazka bati esker kasi, edo aldarrikapen batzuetatik ere egin dugulako gure bizitza. Nik ez dut ulertzen nire ibilbide militantea, euskarari gabe, eta ez dut ulertzen nire bizitza kasi, hori ala da, euskarari gabe, ez? Ni egin nauelako, baina baita ere kokatu nauelako munduan, kokatu nauelako Artazun, kokatu nauelako eremu ez euskaldunean, orain mistoan, bueno, tampoco hay mucha diferencia, baina bai kokatu nauelako bizitzan bertan, ez? Eta gero aurrerago ere, unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi nuen, Gasteizen, eta hor ja, erabileraren inguruan beste problematizazio batzuk ere egin nituen nire buruan, ez? Horri esker erabiltzen dute euskara eta horri esker bizi naiz askoz gehiago euskaraz beste modu batean baino, eta hori ere bada hausnarketarako puntu bat, ez? Zenbat gazte joan garen ondoko, ez? Edo ez garen geratu Nafarroko Unibertsitate publikoan ikasten eta zenbat galdu dugun bidetik zentzu horretan, baina, hori geroko. Iritsiko gara. Bai, barkatu. Juan, zure kasuan, zure esperientzia, mesedez? Bueno, sí que primero decir que estoy bastante nervioso, ¿no? Creo que soy la única persona de la sala que está utilizando el pinganillo. Bueno, pues casi. Casualidad, las dos estamos aquí abajo y creo que eso ya como da pistas, ¿no? Un poco de cuál ha podido ser mi experiencia. Yo nací en Argentina, llegué con 6-7 años aquí a Pamplona. He vivido en Pamplona, en el centro de Pamplona toda la vida y sí que mi educación, ¿no? la recibí en un centro concertado, de estos religiosos, pero no de la rama del Opus, sino la parte como más light, por decirlo de alguna manera. No tuve la oportunidad de aprender euskera y mi entorno familiar y personal siempre ha sido de gente que no habla euskera, con gente que puede tener actitudes más abiertas y con gente que tiene actitudes muy cerradas, ¿no? En ese contexto de educación y de crecimiento y desarrollo personal, sí que tuve mi época de, no criminalizar, pero sí estar un poco, pues, no en contra, pero vamos a decir, poco cercano al euskera. Y ya sí, cuando entré en la universidad, cuando se abrió el mundo a ambientes diferentes, ahí ya fue cuando empecé a generar un poco mi propia conciencia crítica, a ver el mundo como creo que es y sobre todo como creo que debe ser. Y fue cuando empecé a tener un poco más de conciencia real de qué supone el euskera, ¿no? Yo el euskera
Y igual que cuando era niño lo veía como algo que estaba, pero que no me influía en mi vida y que me daba igual, ahora, bueno, pues he pasado a pensar que que he tenido mala suerte, ¿no? Por decirlo de alguna manera. Que el contexto familiar y social en el que me he criado me ha llevado a perderme una parte de nuestra cultura, una parte de esta identidad de la que se ha hablado, y un desarrollo personal que creo que va muy ligado a la lengua con la que te educas, con la que creces y con la que te relacionas con la gente. Y sobre todo lo que me he ido dando cuenta, y esto es algo que a lo mejor no sé si debería decir, pero bueno, cuando he ido saliendo un poco de fiesta y me he acercado un poco por las noches a distintos ambientes, que también me he perdido a mucha gente, ¿no? Y la oportunidad de vivir una cultura que la considero como propia, pero que la he tenido como ajena durante toda mi vida y me da realmente entre pena y vergüenza, ¿no? El no haber podido estudiar en euskera y el no haber tenido las oportunidades que han podido tener otras personas porque han tomado decisiones por mí y que si ahora pudiera volver atrás, pues seguramente si las pudiera tomar yo mismo serían diferentes. Quiero decir también que me hubiera gustado mucho en estos últimos años haber podido aprender euskera, pero que el mundo de la participación juvenil, aparte de desgastar mucho, lleva muchísimo tiempo. En mi caso, además, aparte de estar en el Consejo como presidente, que me queda muy poquito ya y luego voy a empezar a tener más tiempo, he tenido que trabajar por distintas circunstancias que hemos vivido y pues entre unas 40-50 horas de consejo a la semana y unas 40 y pico horas de trabajo a la semana y todo el desgaste físico que eso conlleva y mental, pues he perdido también la oportunidad en estos 2 años que hubiera sido maravilloso aprovecharla para eso. Esa es un poco mi experiencia también. Ederki, aipatu duzula Nafarroako Gazteriaren kontseilua. Jarri, bai. Aipatu duzula kontseilua, gaur egun lehendakaria zara, gustatuko litzaidake orainera etorrita jakitea nola bizi duzuen kontseiluan bertan euskararen inguruko gai, hau da, zuek nola funtzionatzen duzue gaztelaniaz, gero kanpora begira euskaraz ere gauzak egiten dituzue, zein da egoera? Vale, bueno, lo primero debería hablar un poquito de lo que es el movimiento asociativo juvenil en Navarra, ¿no? Tenemos una parte que está mucho más institucionalizada, que viene de los primeros años de democracia, iba a decir, después de la transición, que bueno, estaba generalmente formado por asociaciones de ámbito religioso, asociaciones estudiantiles, y luego tenemos una parte que está como mucho más desinstitucionalizada, que abarca sobre todo, ¿no? La lucha feminista, la medioambiental y diversos movimientos, ¿no? Creo que en el Consejo tenemos una tarea pendiente con la parte que está más desinstitucionalizada, que estamos intentando acercarnos, intentamos trabajar en ello, pero tanto a nivel normativo jurídico como a nivel de recursos humanos para poder hacerlo, aún se nos sigue quedando un poco lejos. Creo que además la parte institucionalizada tiene la costumbre y la cultura de utilizar el castellano y que muchas de las personas que participan en el Consejo por eso no somos euskaldunes y tenemos ahí como una tarea pendiente, ¿no? El Consejo realmente a nivel de funcionamiento interno intentamos ser bilingües, intentamos utilizar las 2 lenguas siempre. También hay una cuestión de recursos humanos y económicos que es muy importante tener en cuenta. No siempre nos da ni la gente que habla euskera como para traducirnos todo, ni los recursos para poder pedir que nos lo traduzcan pagando, pero generalmente intentamos que todas nuestras comunicaciones públicas sí o sí sean en bilingüe, las escritas por lo menos, las orales, si las tengo que hacer yo, pues ya veis que tengo un problema. Y a nivel de documentación interna también intentamos que siempre todo esté recogido en los 2 idiomas. También cuando trabajamos con procesos participativos y directamente con la juventud, intentamos que todo el mundo tenga la posibilidad de expresarse en la lengua en la que se sienta más cómoda
e intentamos poner los recursos necesarios para ello, lo que decía. Los recursos económicos no siempre lo permiten y los procesos participativos tienen una complejidad bastante grande en ese sentido. Pero siempre que esté en nuestra mano intentamos hacerlo. El año pasado en un proyecto que tenemos, Parlamento Joven, por primera vez utilizamos traducción simultánea fuera del Parlamento de Navarra, que el Parlamento de Navarra sí que nos la garantiza, en otros espacios necesitamos que venga una persona externa y es caro, muy caro. O sea, muy caro, quiero decir, caro tiene un coste económico elevado, que caro al final depende de lo que quieras o de lo que entiendas que es más importante, pero bueno, tiene un coste económico elevado y el presupuesto es el que es y punto, ¿no? Pero intentamos que la gente, si es para participar, si es para darles voz, lo podamos hacer en la lengua que más cómoda se sienta cada persona. No tiene ningún sentido que yo junte a 10 personas jóvenes para que debatan sobre empleo y que una, por tener que hablar en castellano, no pueda expresar de manera adecuada o como quiere expresar su sentir. Entonces, ahí sí que tenemos ese compromiso. Nos falta que la gente que participamos seamos más diversa. En cuanto a posicionamiento, también tenemos una tarea pendiente. Nos cuesta mucho posicionarnos en este sentido, pero por lo que decía, ¿no? Nos falta una parte muy importante del colectivo juvenil que esté representada en el Consejo y que pueda expresar sus sentires en ese aspecto. No me vale de nada generar un posicionamiento sobre el euskera con lo que tengo a día de hoy, si no va a estar una parte tan importante como es la parte más euskaldun representada en ese posicionamiento, ni tiene ningún sentido que yo me plantee qué pensaría una persona euskaldun porque siempre me va a dejar algo. Es como tener un posicionamiento feminista sin contar con el colectivo feminista. No tendría ningún sentido. Creo que nos queda mucho trabajo, creo que tenemos una historia de consejo muy convulsa y de muchos altibajos y en los que ha habido mucha variedad de entidades y que en este momento nos queda trabajar mucho en ese sentido para poder representar de verdad a la juventud en este tipo de cuestiones. Jarraituko dugu zurekin, Lur, zure kasuan, zuk gaur egun, zure gazte mugimenduetan, zure militantzia urteetan nola bizi izan duzu afera? Vale. En pasado. Kuriosoa da, osea, ni ez nago gazte mugimenduan, ja, orduan, bueno, pues esango dut aldu. Bai, egia da, ni gazte mugimenduan hasi nintzela ikasle mugimenduan eta Gasteizen kokatzen dudala unibertsitatean. Beraz, niretzako izan zen espazio ez berri bat, nire dutik gatozelako, baina bai euskararekiko bestea txikimendu edo konpromiso militante, bueno, ez dakit, bat izan duena eta nire lehenengo urteak hor pasan nituela. Gero egia da, Garesen ere egon izan naizenean eta Gaztetxean bertan eta esango dut praktika eta erabilera etzela euskalduna edo batzuena bai bazela, baina bai, bueno, publikoki eta komunikazioan bai bietara eta gero egia da nik militatu izan duan kolektiboetan euskaraz funtzionatu dugula, bai formalki eta bai beste arlo batzuetan behintzat beste konpromiso batekin. Ez dut bizi izan krisekin berak komentatu duena, ulertzen dut, ez, gazte mugimenduan ere bertan badela gai bat, eta berez askotan ez, iruditzen zait, askotan gertatu izan zaigula ez, kasi erosotasunaren edo erraztasunaren izenean ere askotan erdarara jo dugula eta behintzat uste dut mugimendu feministak bai problematizatu zuela pixka bat gehiago zertaz ari ginen ja eguneroko batean, ez? Eta eztabaida batetik abiatzen zela hori, ez? Deserosotasun batzuetatik alde batetik eta bestetik, ez? Pixka bat konsensu batzuk edo akordio batzuk nola lortu genituen gatazka batzuetatik, ez? Edo deserosotasun batzuetatik edo eztabaida batzuetatik edo negoziazio batzuetatik esango nuke eta iruditzen zait bai izan dela hori, ez? Eta gero gazte bezala ere eta igual hartazutik gehiago eta lehen ere aipatu delako ideia bezala, ez? Borondatearena
uste dute borondate batetik ere abiatzen garela, eta euskaldunok askotan garela, ez? Borondate hori erakusten dugunak, ya te traduzco esto, ya hacemos esta cosita, no te parecerá bien hau euskaraz egiten badugu, pixka bat, ez? Esango nuke estres horretatik bizi izan dudala ere bai kasi herrian gehiago, ez? Iruditzen zait euskararen alde lan handia egin dugula eta gazte mailan igual jarreren aldetik nire ustez, nik bizi izan dudan horretan, formalki aldekotasun bat izan dugula eta badagoela, baina nik esango nuke aurrera begira edo gazte mugimenduetan dagoen aldekotasun hori aparte de beste pausu bat eman behar duela, iruditzen zait gaur igual ez dela gaia hori, baina bai ez dela gure ardura, ez? Euskal Herria euskalduntzea ezakin nola esan, ez? Edo Nafarroa euskaldunago izatea, edo beste pausu batzuk ematea. Iruditzen zait eta, bueno, igual Kristinak gehiago esan dezake horretaz, borondatea behar dugula, baina behar ditugula baliabideak. Eta behar dugula, ez? Desoreka hori egiteko ez bakarrik bi alde omen dauden hori, baizik eta estrategia soziolinguistiko oso bati erantzun, eta horretarako behar dira baliabideak eta hizkuntza politikak, aktiboak. Imaginatzen dut ados zaudela, Cristina. Bueno. O sea, yo lo he vivido, sobre todo en la etapa estudiantil, diferente. Creo que el conflicto estaba y que además muchas veces no supimos entendernos y no supimos poner las prioridades encima de la mesa, o por lo menos no entender las prioridades de los otros, ¿no? Y yo creo que eso fue uno de los principales escollos que ha dividido siempre el movimiento estudiantil en este caso, tanto, y que luego ha conseguido superar en parte el movimiento feminista. Yo me lo traigo siempre a cómo trabajaría yo desde el movimiento juvenil en la Ribera. Nosotras hace tiempo, bueno, yo he participado mucho tiempo casi de soslayo porque entre Peralta y Pamplona me sitúo, ¿no? En Azcoiengo Gazteria, una asociación juvenil que tiene bastantes años y que se ha dedicado pues, bueno, pues a dar a la juventud una serie de necesidades que tenía y que no estaban cubiertas a nivel musical, a nivel de ocio, pero también tenía una potente reivindicación política, pues últimamente con el tema de las casas de apuestas o con cuestiones que a nosotras nos afectaban directamente, ¿no? Nosotras hicimos una reflexión a raíz de que decae la ley de la zonificación lingüística y muchos padres toman la decisión de, valientemente bajo mi punto de vista, apuntar a sus hijos en euskera porque no tienen recursos ni públicos ni privados que sostengan esa decisión de apuntar a los hijos a euskera. Y empezamos a pensar en cómo iba a ser el ocio o qué nivel de representatividad tenían las instituciones públicas esos niños y esas niñas que empezaban a tener a estudiar en euskera, ¿no? Y evidentemente no iban a poder vivir en euskera, porque la Ribera no vive en euskera en su mayoría, y eso es una realidad. Pero sí que nosotras podíamos responder un poco a esas necesidades, pues por ejemplo organizando un día de las fiestas de septiembre a la semana, ¿no? Un cuentacuentos en euskera. A nosotros eso nos parecía tejer comunidad y nos parecía que con nuestro trabajo y con esa comunidad de padres que se iba creando, el euskera iba a dejar de ser el demonio que aparecía y que venía a robarnos una identidad que no sabemos muy bien cómo se sostiene. Y tuvimos ese tipo de reflexión. Queríamos hacer eso por la normalización lingüística, queríamos trabajar en ese aspecto. Es evidente que nosotras no tenemos la responsabilidad, pero es que utilizar las mismas estrategias para toda Navarra es irreal y además es una pérdida de tiempo, porque Navarra es muy, muy distinta, muy diversa. Se ha repetido hasta la saciedad, pero es que los debates que tienen legítimamente las personas euskaldunes que han vivido tanto en la escuela como en casa, como en la militancia, el euskera como una cuestión política prioritaria, en la Ribera no pasa. En la Ribera estamos
en una fase súper primogénita de ese tipo de debate. Y por lo tanto, las políticas públicas que se implementen, incluso los debates que se tengan, tienen que estar a la altura de esas necesidades. Nosotras, cuando hablamos de que la corrica pasa por Peralta, hablamos de que estamos enganchando 20 padres con 20 niños. Para nosotras ya es años luz, años luz. Entonces, el debate sobre el derecho a vivir en euskera es legítimo desde cualquier punto de vista, evidentemente, siempre lo hemos visto legítimo, pero no está, en la Ribera no está en este punto, ni lo va a estar en los próximos 10 y 15 años, porque primero necesitamos políticas públicas, necesitamos recursos, necesitamos normalizar y necesitamos quitar ese San Benito que tiene el euskera como una arma política arrojadiza que se va echando continuamente entre unos y los otros. Porque la realidad es que ya hay niños y ya hay niñas que están aprendiendo euskera, cuyos padres no son euskaldunes. Algo que ha pasado en Pamplona, y algo que ha pasado en Pamplona muy extendido. Además, ha pasado en Pamplona, bajo mi punto de vista, creándose guetos. Guetos en el sentido que también se ha hablado, ¿no? Tú lo comentabas, nos dividían el patio, no sé qué. Yo creo que la Ribera tiene además un potencial importantísimo con la red de escuelas públicas que tiene. Nosotras no queremos dividir a los alumnos, creo que no se debe dividir a los alumnos y no queremos crear guetos para que luego esas confrontaciones se vean en el espacio público más allá de la escuela, ¿no? Creo que la estrategia pasa por reivindicar en una primera instancia a las instituciones de los movimientos juveniles recursos que vayan dirigidos al ocio, a los padres que están pegando un montón de dinero por estudiar euskera, por hacer las tareas con los hijos en un confinamiento donde nadie de la familia, absolutamente nadie de la familia sabía euskera, ¿no? Y luego yo creo que el papel de los movimientos sociales es fundamental, los movimientos sociales juveniles en la Ribera es fundamental a través del desarrollo comunitario, a través del crear redes y de legitimar pues unas nuevas formas de vivir que en la Ribera no se han visto. En la Ribera, estoy hablando de Peralta, que tiene 6.000 habitantes, ¿no? Porque tampoco es tan rural como se parece, como tenemos en el imaginario colectivo. Vivir, nuevas formas de vivir, significa que un niño que da euskera tenga un cuentacuentos infantil el día de las fiestas, el día del muete, que se llama, o sea, el día de los niños y las niñas. Es ese tipo de, eso es lo que necesita la Ribera. Y por eso yo confrontaba tanto en mi época estudiantil con esos debates que tenían las personas que habían vivido en euskera toda la vida. Confrontaba porque yo no estaba en ese mismo punto. Yo no estaba en ese mismo punto. Yo había ido a euskera, pero yo no estaba en ese mismo punto. Entonces, recojo yo, para terminar la intervención, lo que exponían las compañeras del movimiento feminista, que decían, esto ha sido posible parte gracias a la empatía. Y la empatía muchas veces no se ha tenido porque no se ha vivido con empatía. Para superar, yo creo que ese debe ser el trabajo. Para superar los conflictos, ese debe ser el trabajo. Visibilizar las oportunidades que nos ofrece tener niños y niñas que estudian en euskera y visibilizar e identificar cuáles son las necesidades, hacer investigaciones sobre el uso del euskera en la Ribera, destinar recursos a los pueblos de la Ribera y seguir trabajando poco a poco, siempre desde la empatía y asumiendo que hay una parte de la población que se va a posicionar siempre en el no. Y eso va a existir siempre y es algo con lo que hay que contar, hay que vivir y hay que trabajar hacia adelante, no es que no queda otra. Ez jarrera hori aipatu duela, Juan, zuretzako galdera, aipatu duzu lehen ezezko horretatik gertuago ibili zinela, gero empatia hori nondik sortu zitzaizun zuri? Pues es una buena pregunta. Yo diría que fue eso en la etapa universitaria. Yo tuve como un momento de cambio de chip muy grande, que fue cuando empecé a hacer debate. Estuve en un torneo de debate que había en la universidad y yo creo que fue un momento en el que directamente, no cambió lo que pensaba, cambió mi forma de pensar. O sea, cómo estructuraba las ideas dentro de mi cabeza y cómo podía empezar a ver las dos partes de
una misma cosa, ¿no? Los debates, la disciplina deportiva, por decirlo de alguna manera, es te preparas una postura a favor, te preparas una postura en contra, tienes las dos posturas en tu cabeza, te toca una aleatoria y tienes que confrontarla con otro equipo, con unos tiempos y con unas normas. Yo creo que en ese momento fue cuando empecé a intentar ver qué tenía de bueno y qué tenía de mala cada cosa y empecé a aplicarla un poco a todos los ámbitos de mi vida. Y quiero pensar o creo recordar, no sé cómo decirlo, que empecé a hacer amigos en la universidad que sí que hablaban euskera, que estaban como fuera de mi entorno, que empecé a relacionarme con ellos, a conocer también a otros amigos suyos. Y entró en mi vida de esa manera, por decirlo de alguna manera. Había estado como muy impermeabilizada mi vida en cuanto a esa parte de la sociedad. Y fue cuando dije, pues, o sea, vaya prejuicio estúpido, ¿no?, que tenía. O sea, las lenguas para mí, personalmente, son para que nos entendamos, ¿no? Y que lo único que generara en mi cabeza fuera división o sentir de diferencia, ¿no?, con otra persona, que somos diferentes, que no somos lo mismo, o que por el simple hecho de que hablen una lengua tengan que pensar de cierta manera, como que rompió todos mis prejuicios. Conocí la lengua, me di cuenta y no es peloteo ni muchísimo menos, me di cuenta de lo bonita que es de verdad, ¿no? Esos vídeos mainstream que se hacían explicando qué significaban ciertas palabras, cómo se utilizaba. Luego, ya estando en el consejo, me di cuenta de esa carencia que tiene el castellano en cuanto al género. O sea, muchísimo más fácil expresarse de manera inclusiva en euskera que en castellano. Y no sé, o sea, creo que fue un poco eso, el dejar de ver el prejuicio o la imagen que te pueden vender ciertas posiciones, a mirar las cosas tal y como son y darte cuenta de que el euskera es cultura, de que el euskera es identidad y de que me estaba perdiendo una parte muy importante del mundo en el que vivo y de la sociedad en la que estoy. Atera dira hainbat ideia, baliabideak aipatu dituzue, empatia ere bai, ez, aurreko ponentzian ere agertu direnak. Amaitzen joan behar dugu, Lur, zuri galdera bat egin nahi nizun, sentitzen dut. Baliabideak zuk ere aipatu dituzu, eta lehen atera da ideia interesgarri bat, uste dut iratik bota duena, instituzioen aldetik euskararen ideia polit bat, ez, zabaltzen ari garenaren, bueno, ideia hori, dena baliabideen esku guzteak ez aldu arrisku hori ere bai, ez dakit nola ikusten duzun zuk hori. Aber, zer botatzen duan, orain. Ni iratirekin beti ados. Nik uste, dena behar dugula. Uste dut, instituzioek edo errekurtso baliabide publikoek behar dutela paper bat izan, eta ezinbestekoa dela beste zerbait egotea ere bai, ez? Esan dute, euskarara hurbiltzeko behar bat ez da sortzen bakarrik, borondatea eraikitzen da, eta horretarako behar dira jente desberdinak nire ustez, eta azken aldian ere nik esango nuke, eta herriberara hurbilduta, Kristinak usten badit, iruditzen zait azken urtean betezik edo hilabeteetan, ez, badaudela esperientzia oso aberatsak, herrigintzatik egiten ari direnak, tutelara hurbiltzen bagara azkeneko asteetan, badugu, futbol talde bat, no se, perlada batzuk, baina egiten ari direnak paper bat kokatzea, edo mugimendu feministan egon diren esperientziak berak, eta uste dut guztia dela beharrezkoa, ez, A eta B, eta guztien batuketa horrek abertzen ematen duen. Kontua da nire ustez, politori edo instituzio horiek ez daudela toki batzuetan, ez? Eta ofizialtasuna ez izateak ere, bakarrela ez egotea euskara zerbitzurik inun Tafaiatik behera, eta Tafaia anomalia bezala azkeneko urteetan, ez? Eremu ez euskaldunean zegoenean. Orduan, iruditzen zait, alde politori ere erakusteko, alde polito horren baliabide diru teknikari eta instituzioak egon behar dutela.
Ze, erraza da esatea ez dugula lortzen de eredu bat uteran eskola publikoan egotea, baina eske horretarako egin behar den esfortzua xirimiri horri aurre egiteko oso handia da, eta toki guztietatik etorriko da. Eta nire ustez herrigintza hori, azken hilabete urteetan, bai gazte mugimenduetatik, azken hilabeteetan ere bardeen kontrako, ez delako bakarrik euskararena, osea, elkar gurutzatu behar dira, no vamos a ser aburridos todo el rato, euskera, ez? Beste batzuekin ere gurutzatzen da, eta nire ustez lortzen ari da maila batean, baina guztia nik ez nuke ezer deskartatuko, eta iruditzen zait biek behar dutela sortu. Ederki bada amaitzeko, eskatuko dizuet esaldi batean zerbait esan nahi baduzue, Lur nahi baduzu honekin zure bukaera. Kristina, nola rematatu nahi duzu hau? Una frase larga. Zuk erabaki. Vale, a mí me gustaría simplemente finalizar diciendo que hay que poner en valor el esfuerzo que se hace muchas veces desde una Ribera que cada vez es más autodidacta, que cada vez apuesta más cuando tiene 0 recursos disponibles y que eso no debe suponer nunca una confrontación directa con aquellas personas que han vivido el euskera, que han vivido en euskera y para el euskera siempre, ¿no? Creo que eso es importante, porque solo encontrándonos en esos espacios de esfuerzo colectivo vamos a superar las barreras y vamos a poner realmente el euskera en el lugar que se merece, ¿no? Lur, egingo dugu txanda pasa edo? Ez dakit, eske banitu nik deia pila bat, porque gaur bota dira gauza asko, orduan estoy muy loca gaur, orduan nik hartuko nuke guztia, eta iruditzen zaite nik gaur zerbait ateratzen badut da, osea, azken finean hemen gaudela gehienak, euskaltzaleak eta edo euskaldunak, kasi, eta ari garela jarrera sustatzeaz, kontaktuan egon gabe, ez dakit nola esan, eta nik esango nuke, lehen ere aipatu da behin baino gehiagotan, pues igual probatu beharko genukela, sin más, nahazten pixka bat, eta sin más. Gero beste. Eta Juan, zure amaitzeko. Sí, bueno, lo único, aprovecho antes para agradecer la invitación a estar hoy aquí. No sabía lo que iba a ser ni cómo me iba a sentir, pero reconozco que he estado muy a gusto y que bueno, me quedan unas poquitas semanas de presidente del Consejo y terminar con cosas así y hablando un poco desde mi experiencia personal, lo agradezco, que siempre hablo en nombre de y por una vez hablar en mi propio nombre pues me gusta. Nada, yo voy a barrer un poquito para casa y voy a decir que, bueno, que en lo que hacemos en el Consejo, que es intentar velar por que la juventud se respeten nuestros derechos y tengamos mejores condiciones de vida, lo más importante es llegar a acuerdos, a consensos y remar en una misma dirección, que siempre va a ser muy complicado por las diferencias que tenemos las personas, no solamente lingüísticas, sino de clase, de origen, ideología, de diversas clases, pero creo que hay mínimos a los que se pueden llegar a acuerdos y reivindicaciones que se pueden sacar adelante aún sin ese consenso y que creo que todo lo que suponga un obstáculo para ello es malo para la juventud y que la gente podamos llegar a estar en espacios en los que no nos entendamos o no queramos estar por la lengua que se utilice es negativo para la participación juvenil y para los derechos de la juventud y que a mí lo que me gustaría es que llegara el momento de aquí a muchos años, y repito, es una opinión personal de Juan, no del Consejo, todo el mundo pudiéramos entendernos hablando en cualquiera de las dos lenguas sin necesidad de aparatejos. Juan, Lur, Kristina, eskerrik asko. Eta segundutxo bat, joan aurretik, badugu, gaurko egunari amaiera emateko laburpen umoretsu bat, egia esan ez dakit oso ongi ze gertatuko den orain hemen, baina adi egon mereziko duelako seguru.
Bueno, agur, me voy. Bizkor, zu ez, zu hor. Bizkor, geldi. Zu hor, ¿vale? Venga. Oye, ata el perro, que si no se viene conmigo. Uy, hola. Los vecinos nuevos, ¿no? Yo he ido ya. Vivo aquí con mi pareja, con Gonzal. Euskaldunak zarete? Ai, bale, nire bai, Biok ala euskaldunak, bai. Eta bizkor, txakurra daukagu. Ez dizu beldurrik ematen, ez? Aurrekin oso ondo portatzen da, Oso ondo moldatzen da. Eta bai, euskalduna da, berari euskaraz egiten diogu, beti. Gure artean ja, bueno, eske badakizu. Harremana gazteleraz eraiki genuen eta, pues ja gazteleraz ateratzen zaigu, ezagiten. Baina euskaldunak gara, Bueno, joan beharra daukat, etorri nahi duzuenean, kafe hartzera edo, behar duzuena, bale? Venga, aio. Egunon. Buenos días, sí. Zer kostatuko zaie? A ber, bale, ni ez naiz euskaldunena, bale. Nire bikotearekin gazteleraz egiten dut. Baina, txiko, egunon, kontilen lao. Eta, klaro, tabernetan berdin. Edo norietzaio gertatu. Kafesne bat eta ebaki bat mesedez eskatzea, eta tabernariaren arabera, kafea ordez, kriston erantzun bordea jasotzea. Egoera horietan, bi aukera dituzu. Bata, zure gorputzeko atal guztiak erabiltzea, kafe bat eta ebaki bat eskatzeko, kafe esne bat mesedez eta ebakia mesedez. Ez dizula ulertu? Bueno, bigarrengoz saiatzen zara, Kafesnea, con letxea, bai? Eta kortaua, favorez. Hori, zurekin aserratzen ez bada, claro. Beste aukera, zuzenean, gaztelerara jotzea da. Ai, sí, perdón, un café con leche y un cortado, por favor. Barkamena eta guzti, claro. Baina, zer nahiago dugu? Tabernari ona ala tabernari euskalduna? Tira, Anabel, euskarak eta honen harrerak ertz asko dituela ikusi dugu, ez dakite ondoriorik duzun? Goizeko 8:30 dira eta gaurko albisten ondotik gaurko gaiari helduko diogu euskararenganako jarrerak. 2016ko ikerketa soziolinguistikoaren arabera Nafarroako biztanleen erena baino ez dago euskara sustatzeko ekimenen alde, are 140 inguru kontra legoke. Tartean beste 127 dago, ez alde, ez kontra. Gaian sakontzen laguntzeko gurera gonbidatu dugu Anabel Rojas EHUko soziolinguistika klusterreko zuzendaria. Bueno, Erena, gutxiago izan liteke. A ber, badakigu non bizi garen. Eta, batzuk entzun ere ez gaituztela nahi, sorpresa. Baina nik ez dudana ulertzen da.
nola egon daiteke ez alde, ez kontra. Nik uler dezaket, ulertu. Badagola jendea, sekulan euskararekin harremanik izan ez duena, ez? Eta ez dela beharrezkoa tuterara joatea horretarako. Badagola jendea de la chantrea o de la rocha con teixa de toda la vida, pero ni papa de euskera. Baina, kontra egotea, ulertzen dudan bezala, eta ulertu dezakedan bezala, ez txuri, ez beltz, erdian egotea, ez dut konpartitzen. Eske, imposible egiten zait. Zer realitatetan bizi da jende hau. Nik euskara esan eta haiek zer. Ezerrez. Ezerrez. Ezakite, korrika bere herritik pasatzen denean, nanai. Txika, ilusio pixka bat, ez? Geroko parrandaren gatik, sikiera. Euskara bai eta mozkorra ere bai. Baina, pentsatzen jarrita, badakit, jende hau ez dela gure etxaia. Gurera ekar dezakegun jendea dela, ez? Baina nola? Nola? Euskararen aldeko kanpaina bat egin dezakegu, adibidez. Beste bat, no? Baina, kanpaina potentea, pixka bat tiranoa, en plan, telebistan euskara, eta euskara eta euskara, egunkarietan euskara, euskara eta euskara, eta irratian euskara eta bakarrik euskara. Boxekin hori gertatu da, ez? Pasaiatu gaitezen gu ere? Ez, serio, baina zein da helarazi nahi dugun mezua, Prima, que esto lo merece. Euskararekin aukerak everywhere. Que no mordemos. Ez dakoskagu. Y como mucho te van a torturar con una romería en la chozna. Euskara positibotik zabaldu behar da. Paternalismoa fuera. Garbikeria fuera. Eta erromantizismoa fuera. Beraz, Anabel, zure ustez bizikidetzaren aferak badu zerikusirik euskarak jendartean duen eraginean? Noski. Arrazoiak soberan egon dira beti euskararen aldeko borroka egoteko. Borroka. Hau da, erran nahi baita, alegia. Indarrezko ahalegina. Norbaitek beste norbait garaitzeko, ari buru egiteko, edo zerbait lortzeko egiten duena. Eta borroka horretan gauza asko nahastu izan dira. Baina beste garai batzuek ziren horiek. Gainera, barkatu esatea, baina gaur egun euskara erraminta politiko bezala erabiltzen dutenak, zeintzuk dira? Zeintzuk dira legearen kontra doazenak? Eta nik kalean ez dut konfrontaziorik ikusi. Eske, Kaietanoak eta Jurruak, inoiz baino batuago daude. Hor guztiak Nabarreriako plazan. Eta haien artean suertatu daiteken borroka bakarra, terrazan mahai bat lortzekoa da. Covidari esker, gainera. Asko dagoela egiteko. Baina bizikidetza baldintzatzen dutenak nortzuk diren, agian birplanteatu behar dugu, ez? Nafarroa anitza dela esan izan da beti, eta euskarari dagokionen ere hala da, ezta? Testuinguru asko daude eta horietako bakoitzan errealitateak oso bestelakoak dira. Zer nolako jarrerak ditugu gurean? Realitateak, honek ekartzen dit gogora nire uniko kuadrilla. Jakingo balute nolakoa zen nire uniko kuadrilla. Sara, Pamplonakoa. Iruñekoa ez, Pamplonakoa.
Karmelitasen ikasia, eta pak guztia, ez? Bueno, unian ezagutu ginen, eta klaseko batekin liatu zen. Etxarrikoa. Eta batean, Sara, Euskaltzaindiaren hiztegi ibiltaria zen. Bai, benetan. Eta gero, Jongzu zegoen, asiatarra bai. Baina bastandarragoa. Gurasoen jatetxean egiten zuen lan, eta azkenean, euskaraz ikasi berri izan zuen. Eta, leire, ura bai meritua, Losarkosekoa. Claro, egunero, ordubeteko autobusa ikastolara joateko. Ordubeteko ibilbidea ikastetxera joateko. Joe. Karrera euskaraz egin zuen, eta orain ikastola horretan bertan dago irakasle. Eta, nola zen hau, neska hau? Bai, talde feministan sartu zen, eta... Laia. Talde feministan sartu zen, eta hor egin zuten euskaraz egiteko autua, autu politiko gisa. Eta, ostras, goratzen dut nola egon zen behin, mani baten irakurketa prestate, baina asako, eta hortik hitzaldiak, eta konferentziak, eta azkenean, antropologia feministan doktorea. Bai. Igual deitu behar diot, ez? Ostras, izena ere ez nuen kasi gogoratzen. Zaintza gutxi. Bueno, en fin, uniko kuadrillan denetari genuela. Osa, ereduan ikasitako peña, institututik atera eta euskara gehiago ukitu ez zutenak, euskal naziak, euskaltegian izena eman zutenak, denetarik. Ira, Nabel, euskarak eta honen harrerak ertz asko dituela ikusi dugu, ez dakite ondoriorik duzun? Ondorioa? Nik esango dizut ondorioa. Aio bai! 3 gauza behar dira. Alde batetik, dirua. Bigarrenik, konpromisoa. Eta 3. Desestigmatizazioa. Eta hori nondik aldatuko da? Goitik. Baina zerutik ez, Goitik, en plan, goian daudenak, sabes, no? Osea, en fin. Nik horretzeko dut. Because in English, I don't know. But in Basque, we say, txibite. Gustatu ala ez, gu ere nafarra gara. Eskerrik asko.